Gabon, bueno, hemen gauz, ozta bere, hau hirugarren irakurraldia izango da, apurka-apurke oitxure bihurtuko da, espero dut. Gaur ozta bere, jantziot, kapelotxu hau. Hau, Argentinan, Buenos Airesen erosin hauen, dauela 12 urte. Baina urteak kapeloarentzako urtea pasatu baie, are gehiago gaur irakurriko duten poemarentzako. Oin arte aurreko irakurri dotezen aurreko bizek izan ziren, azken urteotan idatzitakuek, azken ustakuek, baina gaur pentsa dut atxera itxie, eta nire lehenengo poemetara jotie. Eta irakurriko dut 1985ko maiatzaren 18an idatzi dako poema batera. 25 urte terdi, ia. Eta kontu da, batzutan topitzen dut aspaldiko poemakaz, eta batzuk apurru eta ez duta dekotez, baina, beti goratzen dozu zehose. Baina honegaz oso ondo goratzen nahi, eta ganera, goratzen doz orduko giro politikoak, hemen poema hontan dauzen gauza batzuk ondo gogoan dekotez, garai horrek aldatu die. Orduko ni eta gaurko ni ez dia berberak, baina badeko ez ondino hainbat antzekotasun. Eta ondino, hemen agertzen diezen nire keska edo buru barruko buelta batzuk ondino badauz. Eta nire jokuak eta estilo batzuk ondino, baegoazan, ordurako, ezta? Orduen hau unibertsitate garaikue da, orduan idazten nauen poesia askoz gehiago, batez be unibertsitatean piloa aspertuten nahizelako, eta euskal filologia ikasten ganera giro literarioagoa, son edo, ez da gehiago inspiratuen ninduen. Eta, beti dauz gauza ironikoak eta gauza kurbet, ez dienak beti edonorentzako, nire burutik kanpo dagoen edonorentzako haitxuteko errezak. Euskeraz poemak idazten hasi naizenean, zenbakitxu hain mintzen notzen, eta honek deko 32. Zenbakize. Gara hartan bainetzut. Askoz gehiago idazten nauen, poesia gehiago. Izan zen poesia aldetik urterik oparoenak, behintzat kantitate aldetik. Eta gehiago barik ekingo txat. Iritarturik. Kanpaiek jo dute, jo dituzte, jotake. Edo nire burua baina ez da horretan diarduena. Hortzian sartzen den horratza, kanpandorreko gurutzea. Zainak zabalduz buruak lapurtuz, eta neskatzak arabegira, irribarregin du, bizia gona barruan. Irribarregin du iria ikusterakoan, kanpandorrea arrisko hotzak, harriak buruetan daudelako autobusiriak belzten direnean, ardoa errekin bihurtu denean. Burdinasko marruak hiritar bakarrak izan, inork ez dakuskien triklopeen begilak, banaka zabaltzen direnak. Mundua irantzen duten etxeak, leihoak, zuriak direla sinistu behar den hormak. Irribarregin du neskatzak, hiriaren azken estanda ikustean. Arrazoi osoz, kanpaiak itotzean, kutsatu eta zoratu egintzaio. Hemen dago, beste poematxo bat, oin arteko hirugarrena, eta ni eta neure garagardua bagoaz ozta bere telebista aurrera, zatitxu baten. Gabon, ez izan zintxoegiak.